azken aldi nahi gehan lan egiten, ez da ikusten ez emaitzetan eta gaur bigarren maila baten aurka nik usteet bigarren zati guztian saiatu eta saiatu, aukerak eduki, ez asmatu, dinamika txarrin zaude eta ez tezu asmatzen ez. Eta gaur ezin ez esan, taldea ikaragarri onda, induen esfortzua, 16 jokalarik gaurko partidu bat bezala jokatu, esate izut, pena da ligan nola gauden, baina egia da gaur gutxinez jokalariak disfrutatu induela, burumakur bai, zatik azkeneko minutuan sartu digute, baina partidu espeziala ez. Gu nahi genuen partidua, egia esan hola geneukan preparatuta, luzea itea, zabaldu ingo zala partidua eta hola izan da ez. Azkeneko aukera gureak izan dira, baina behaiek bat euki eta barrua. Hemen honetik gehien jende etorri den partidua, egia esan gainez ekiparekin, animatzen, laguntzen, momentu justuak eduki ditugu eta hortxe zegoen jendea eta eskertu ez. Eskertu denak honea etortzea, espero gustoko izatea partidua eta konfiantza eukitzea talde honetan ez. Gauzak ondo egiten nahi geha, emaitzak ez da iristen, baina nik uste gaur demostratu duela talde indartsu bat gehala eta emaitzak 6 metroko hiela. Nik uste guk eta ekipo osok ilusioa handia zeukela partidu honekin eta egia esan golpe latza jaso du. Berize, ligan bezalaxe, gertatzen izan bezalaxe, azkeneko minututan gol horrek, egia esan izugarrizko pena eta gizton esfortzua indu taldek eta azkeneko golan, azkeneko joan markatu, golan sartzek, mina handia itizu eta momentuz, triste, oso triste, baina oso harro zalditaz. Behi atzen ditxo indio, gu bakigu behi dakaten kalidadea eta azkenen 3 kategoria gehiago talde bat da. Eta orduan, egia taldek kiston lana indula, kiston esfortzua, kiston partidua, gure aukerak eukiteu, ez ziteu sartu, eta behiek eukiduen azkeneko jokaldin, sartu du. Hor da, azkenen 3 kategori diferentziko, 3 kategori gehiago diferentzioi, eta hoxe.